Orain, egun haietarik 2 urte iragan direlarik, imaginatzen dut bakarrik zoazela, eta gaua dela, neguaren karrika ilunean krisketa zertxi gaua. Eta axola gabe kurutzatzen duzun aurpegiaren segurtantza zehatza daukat. Arratsaldearen memoria isladatuz, eta badakit durduzatzen zarela. Ez dakizula hiri bitxi honetan ibiltzen, eta ez dituzula aurkitzen gero goxoago baten deia dakarten baratzeak eta ahots hurbilak. Galtzen zarela, eta berriz izenak oroitzapenekoekin nahasten dituzula. Gerla pelikula zahar batetan, bere etxea, orain pentsutua eta ehortzia, bilatzen duenaren gisa. Kaixo, jarri garrantzua beratzen mesedez, nik hartu egin zaitut. Gero arte... Kaixo, entzule, eta ongietorri beratzen podcastaren beste atal batera. Introaren aurretik entzundako hitzak, Berta Pinanenak dira, Hiria 2 izeneko poema zenura, eta Itxaro Bordaren itzulpena da, irakurri dizuedana. Eta injustu, Hiria 2 deitzen da poema, eta hiriaz hitz egitera gatoz. Saietuko naiz ez luzatzen, egia esan, gaur bigonbiatu oso berezi ditugulako pertsona benetan listak eta interesanteak, eta ez dut denborarik galdu nahi introetan. Zuzenean aurkezuko dizkizuet, alde batetik Ula Iruretagoiena Busturia, eskerrik asko tortzeagatik. Eskerrik asko. Arkitektoa, arkitekturan doktorea eta arkitektura irakaslea da EHUn. Hezkuntza, hiria, dibertsitatea izeneko ikerketa taldearen zuzendaria da. Aldiri arkitektura eta abar aldizkarian erredakzio kontseiluko kidea. Nizu arkitektura lan espazioan arkitektura eta hirigintza lanetan aritzen da, eta beste argitalpen askoren artean argia aldizkarian ere bere testu asko topatu daitezke, eta nik hoien bidez ezagutu izan nuen Ularen berri, esan dezagun, eskerrik asko tortzagatik. Eta bere ondoan eserita, Irati Majuelo Itoiz, idazlea, itzultzailea, bertsolaria eta literatura irakaslea EHUn, Euskal Eleberrigintza urbanoaren irakurketa feminista bat, tesia ondu zuen, orain dela urte eskas batzuk, eta berriki Hiria gure oinetan espazioaren irakurketa feministak euskal literaturan liburua argitaratu du, eta besteak beste berrian literatur kritikari ere aritzen da. Eskerrik asko tortzeagatik, Irati. Eskerrik asko zuri, Rai. Hasteko galdera oroko xamar bat egin nahi dizuet, izan ere, nabarmena da egin ditudan aurkezpenetatik, arlo ezberdinetatik zatozela. Arkitektura, literatura, itzulpengintza, baina hirian nolabaiteko topaleku bat topatu duzue, eta galdetu nahi nizuen Ula eta Irati, zuen harremana hiriarekin zein da? Zergatik erakartzen zaituzte hiriak? Bueno, lehenik, claro, ni hiritarra naiz. Hiria eta herria batzutan batzuentzat desberdina da, ez? Ni hiria hitz egiten dugu, baina tamaina desberdinetako batez ere, Euskal Herrian, hiriak ematen dugu tamaina handikoak direla, ez? Baina pentsatzen zuk ere Irati hitz egiten dugunean orain da, gizaki askoren elkarkidetza espazio bat, ez? Eta justu horregatik da hain interesantea, ez? Oso komplexua da. Gizakia, sentatu, leku batean bizitzea elkarrekin erabaki zuenetik, badamagu denbora bat hemen hori nola egin nahian, eta beti da zaila, ze bertan hori komplexidade horretan, bizirauteko gauza guztiak elkartzen dira hor, eta pentsatu behar dira nola nahi dugun egin, eta gero zer nolako espazioak horretarako, ez? Eta justu horregatik, ez? Gauza askotarako ematen duelako, horrek egiten du, ez? Nire pentsaleku eta gero ogibidea, klaro. Bai. Egia da, dena dago hor, hori saiatuko gara hor sakontzen pixka bat. Hori da. Bai, niretzat pixka bat antzerako erantzuna
neukan pentsatua, asteko nire hiritarra naiz, eta ulak zion bezala, ez, askotan pentsatzen dugu igual, hiria pentsatzerako izan behar dela oso hiri handiak, metropoliak eta barez, baina, gure Euskal Herri hontan, bestelako hiri batzuk ditugu, eta hortik oiei buruz ere pentsatzeak ematen ditulako, azkenean gure bizitoki direlako, ez, eta hor gertatzen direlako gauza asko, horrek erakartzen hau, eta ulak zion bezala, ez, azken finean, hiriak dira giza kontzentrazio handi bat biltzen duten espazioak, hor biltzen dira ere gure gatazka, gure tentsioak, elkarrekin bizitzeko autu hori egin dugulako edo, eta niri interesatzen zait asko ere horrek ze isla izan duen literaturan, ez? Azken finean, hiria da oso espazio komplexua, oso espazio imperfektua ere bai, ez? Eta kuriosoa da nola literaturaren hasieratik egon diren beti hiriarekiko lako narratiba batzuk edo iruditeria batzuk eta nola joan diren aldatzen historian zehar, ez? Eta erakusten dute bere konplexutasun guzti hori, ze askotan pentsatu dira espazio ideal edo inkluso jainkotiar bezala, baina beste batzutan oso espazio ambiguo, arriskutsu eta galbiderako espazio bezala, batzutan alderatu dira organismo bizi batekin, inkluso kantzer batekin, edo zelula multzo batekin, bestatzutan munstro batekin, emakumeen gorputzarekin, puta baten gorputzarekin, alderatu dira, ez mila gauza oso diferenterekin, eta uste dut, narratiba horietan oso gauza interesantea gaudela. Bai, eta zenbat ikuspuntu ezberdinentzako tokia, ez, hartzen duten. Zuek aipatu duzu, Euskal Herrian, hiri oso handiak ere ez daudela, hori hala da, baina galdetu nahi, eta ezakit horregatik den, baina galdetu nahi nizun ula, ez jakindasunetik, egia esan, baina iruditzen zait euskal arkitekturaz pentsatuko bagenu, askorentzat burura datorren lehenengo irudia dela, baserri bat, arrizko eliza bat, eta galdetu nahi nizun, badagoen egitan euskal arkitektura dei dezakegun zerbait, tradizionalki edo gaur egun, existitzen da, alako... Segurazki arkitekturarekin, landa eremuarekin gertatzen den bezala arkitekturarekin ere bai, desagertarazi egin dugu. Hau da, tradizionalki, horre ere bai, Juan Marko Oñateke ze garai, ez? Hau da, ere bai, arkitekturan garrantzi handia daukan gauza bat, ez da gauza bera dela 100 urte, dela 200 edo dela, ez, 1000, ez? Hor, eraikitzeko moduak oso desberdinak zirelako. Eta horrek egiten du gero, hau da, depende zer nolako teknologia, eta lehen artizautza zen, ez? Baina hori teknologia bada, teknika, ez? Teknika horrek dauka erantzun bat, eta baita ere, eraikitzen dugun hortan, eta baita inguruan dauden materialak. Gaur egun bi alorroiek, estira lokalak, ez? Hortaz, arkitektura tradizionala edo lehen egiten zen moduan, hori ez da existitzen, ez? Lotura horiek bestelakoak direlako. Orduan, klaro, gaur egun Euskal Herriko tradizioa hitz egiterakoan, folklorean erortzen da, ez? Horrelako iruditeri bat, eraikia, bai, hori, landa eremuarekin gertatzen den gauza berdina. Landa eremua ere bai, ez? Dagoeneko, ez dago, ez? Egongo dira artizau batzuk, baina arkitekturan gauza bera. Eta orduan, euskal arkitekturaz hitz egiterakoan, bai esango nuke badagola... Ez beti, klaro, arkitekturak eraikitzaileak daude, esan nahi dut nor dago gaur egunean arkitekturan lanean, desde luego euskal mundutik haratago dagoen jende asko. Baina, sentsibilitate berezi bat daukana lurraldearekiko, hor bai esango nuke, bertako materialekin
eta analogia hori egiten dut, uste dut oso ulerta erraza delako, ez? Hori, agroekologian dagoen, landa eremuko baserritar batek egingo luken gauza bera. Bueno, hau egin behar baldin badut, zer dagoen inguruan, eta norekin baita ere, ez? Eta arkitekturan oso garrantzitsua delako nork eraikiko duen, ez? Eskuekin, zer nolako teknika, eta horretarako, badagoen norbait hori horrela egiten duena, ez? Eta badago horrelako euskal belaunaldi arkitektura bat, ez? Baina lehenengo esan behar da, ezin dugula esan horrelako gauza, ze beste historiaren beste garai batean bizi gara. Bai, gero saiatuko gara sartzen hortan ere, nola gaur egun erekitzen dena, egon liteke hemen, edo egon liteke, saiatuko gara hortara heltzen. Eta landa eremua asko aipatu duzu, Ula, eta Irati, zuri galdetu nahi nizun, ea, euskal literaturan noiz hasi zen hiria agertzen, eta ea ze narratiba den nagusi oro har, zera, herrietan gertatzen den literatura edo hirietan gertatzen dena. Ze badago nik uste dut kontzepzio bat edo aurre juzgu bat asko herrietara jotzen dugula, ez, euskal literaturan. Bai, oso galdera zabala da, ez? Baina, bueno, bai, hola, modu laburrean esateko edo, bai lotu izan dela, hiriaren agerpena edo, hobeto esan da, hiri modernoaren, ez, guk geuk ezagutzen dugun hiri horren agerpena, eta holako eleberri gintza urbano bat bereziki, literatura garatu batekin edo mendebaldeko kulturetan horrela gertatu denez, pixka lotzen da garapen zentzu batekin, eta gurean askotan egon dela esaten zenuen traumita edo hori ez, pentsatzearena oso berandu iritsi da, edo ez dugu hiri literariorik, edo oso gutxi agertu dira metropoliak, eta horrelako kontuak, ez? Baina, bueno, uste dut, nire ikuspuntua bintza da, ez, aztertu behar dela literatura bakoitza bere kontestuan, eta ez dugula, ez garela izan behar, ez garen ezer, ez gara Frantziako kultura, ez dugu izango Frantziako literaturak izan duen garapen bera. Alde horretarik hori, bai pixka desberdintzea ez dela gauza bera, hiria agertzea literaturan edo literatura urbanoa izatea, ez lehen aipatzen ona, hiriak agertu izan dira, baina egia da, euskal literaturan eta bereziki eleberri gintzan, aurreko mendeko 60ko hamarkadara arte, ezin dugula hitz egin eleberri gintza urbano bati buruz, ez? Eta horrek daukala holako desberdintasu bat, mendebaldeko beste literatura batzuekin, aurretik, baina, pentsatu behar dugu zergatik, ez? Aurretik, ezakit, hiria agertzen zen, espazio igual susmagarri bezala, edo arriskutsu bezala, edo galbiderako, edo, ideia arriskutsuak agertzen ziren espazio bat bezala ikusten zen, ez bakarrik euskal literaturan, hori beste literaturetan ere gertatu da, eta, pentsatu behar dugu, hori, hasten denean eleberrigintza urbanoa, ez, hortaz hitz egin dezakegunean, ez dela kontu estetiko hutsu bat, ez, orain erabakitzen dut historioak hirian kokatzea, edo orain erabakitzen dut landa eremuan kokatzea, pentsatu behar dugu, nork idazten zituen historioiek, norentzat, zein ziren irakurle posibleak, hau da, 60ko hamarkada baino lehen ez bazegoen olako eleberri gintza urbanorik, igual bazen ere ez zegoelako irakurle potentzialik, ez, ezakite euskarazko alfabetizazioa oso baxua zen, Eliz Gizonek idazten zuten hein handi batean, ezakite, mende hasieran, ez da kasualitatea ohiturazko eleberria eta landa giro hori gehiago agertzea, zegoelako nahi bat olako euskalduntasun prototipo bat, edo abertzaletasun prototipo bat sortzeko, pentsatu behar dugu ere, euskerak hizkuntza bezala ere zeleku zeukan hirian garai horretan. Zentzu batetik,
Hori da, Modu organiko batean hasi zera. ez dela besterik gabe, ea hiri agertzen den edo ez den agertzen, baizik eta, agertzen hasten denean, lotura dauka, hori, 70ko hamarkadan, badagoela eraldaketa soziopolitiko bat, badago eraldaketa kultural bat horri lotuta, hizkuntzari lotuta, eta, horri lotuta hasten dira agertzen eleberri urbanoak. Eta pixka bat beti pentsatu behar dugula modu organiko dago batean esaten zen bezala. Ez dela, bai, normala da, ere bai, ez? Bueno, eta aipatu duzu hemen eleberrigintza urbanoa, jazut esanen iria agertzea edo, ez? Eleberrigintza urbanoa, beste toki batzuetan, baino berandu xeago sartu zela, eta horrek ekarri zigun beste literaturetatik, beste herrietako literaturetatik, flaneur izeneko figura bat, hiri ibiltaria edo paseatzailea litzatekena, eta zure liburuan, Hiria gure oinetan liburuan, problematizatu egiten duzu flaneurraren figura hau. Aldi guzu, azkarra batean azaldu zergatik? Bai, a ber, flaneurra litzateke adibidez ez, lehen esan dudan traumita horretan bilatuko genuken zerbait, ez? Zergatik ez dugu eleberririk, olako hiri paseatzaile bat daukana, aztertuko diguna, ez, hitz egingo diguna gure hiriaren inguruan, goitik bera, patxada zibiliko duena. Delako figura bat sortzen dena, mendebaldeko kulturan, bereziki 19. mende bueltako eleberri lotuta, eta justo garai horretan Europan, ez, zegoen industrializazio fuerte bat, hiriak asko eraldatu ziren, eta hori, islatu zen nolabait nobeletan ere, eta figura hau zen eraldaketa guzti horiek harrapatu nahi zituen pertsonaia bat, bai? Zen, hirian zehar paseatzen zen pertsonaia bat, patxada handiz, zeukan denbora, ez, kaleetan zehar galtzeko, egiten duena da hiria paseatu, behatu, aztertu, eta nolabait kritikatu gertatzen ari diren eraldaketa guzti horiek, ez, hausmanizazioa eta gauza guzti horiek. Eta, alde horretatik oso pertsonaia interesgarria da, baina, gerora problematizatu izan da, bereziki kritika feministatik, planteatzen zelako ez pertsona bat bezain balitz zela, baina beti gizon bat zen, flaneur hori, azken finean, kalean zehar ibiltzeko zilegitasuna zeukan, patxada zeukan, askatasuna zeukan, anonimoa izateko aukera zeukan, besteen begiradek ez zutelakorarengan arreta jartzen ez, eta horrek, sortzen zen bestelako galdera bat ez, ea posible ote zen horrelako paseatzailerik, emakumea izatea horrelako paseatzaile bat, ez da, horrekin ja. Neutraltasun bat, ez, gorguztuko duena, eta... sortzen da horrelako ez da baida bat, guztiaren buelta. Liburuan, buelta esente ematen dizkiozu, emakumezko flaneur hori posible ote den, eta nik proposatu nahi dizuet, demagun baietz, posible dela, patxadaz, lasai, anonimotasunez, hirian barna doan emakumezko ibiltari bat, eta hula, demagun zuzarela, ibiltari hori. Zu, hirian barna zoazenean, zertan fijatzen zara? Daukazun jakinduria guzti horrekin eta zerk deitzen dizu arreta hirietan, zertan zeri erreparatzen diozu, eta zure ustez, zerk egiten du ibilgarri, hiri bat? Galdera asko dira, baina... Lehenik eta behin, ea posible den, niretzat gauza oso garrantzitsua da, hiritik atera, oinez. Ze hiri askotan, eta herri askotan, saihesbide bat, trenbide bat, azpiegitura bat daukagu, edo rotonda bat eta batean espaloia bukatzen da, eta gure burua arriskuan jarri behar dugu kanpora ateratzeko. Bai, hori entzun izan nion nik hirigile bati, eta iruditzen zait oso gauza garrantzitsua berriz ere lurraldearekin, kanporatzearekin ez, hiria eta bere ingurunea hor olako ezituta baldin bagaude, badela gauza bat, ez? Batzutan esaten dugu, ez, ibiltaria paseoan, patxadan, ez, eta, bai, baina herri batetik bestera, oinez egin nahiko bagenu, ez? Posible da? Bai, gehienetan ez. Gehienetan ez. Justu esan duzu, eta pasako zinen hortik ona bidean, badago rotonda bat,
orain arte asko erabili izan dena kartzelara joateko, ze kartzelare iritik kanpo dago. Eta zenbatetan ikusi ditugun hor pertsona gaien bizitza arriskuan jartzen, rotonda erditik pasatzen Donostiko trafiko guztia da dena, kartzelara joateko justamente, eta bai, ez interesgarria. Bai, hori da puntu oso garrantzitsua bat, gero ere bai, nun jartzen direne azpiegiturak oinez joateko, edo ez direnak posible, edo posible da, baina edo segurtasun maila, edo arriskutsuak, ez? Bueno, ez dagoela pentsatuta, ez? Hor badaudela trabak horretarako. Orduan, hori litzateke nire fijazio importantea hirigile moduan, eta gero arkitekto bezala nola erabiltzen diren espazioak, kanpoko espazioak, espazio publikoak deritzegun hori ez, eta nork erabiltzen dituen. Eta gaur egunean da oso argi, bezakit, nor dago piknika egiten hirietan, denok dakigu, ez gara izan behar, ez? Nork, claro, ez, peatonalizazioarekin ere bai, asko hitz egin da, okupatu egiten delako, bestelako altzarigintza, ez? Pribatuekin, baina espazio publikoak ere bai diseinatzeko garaian ez gara oso abilak, eta nik uste dut hor obserbazioa dela oso gauza garrantzitsua. Denbora gehiago, igaro barko genuke kaleetan, eta ez eskuan, ez? Zeo zer edaten, baizik eta hor geldirik, hori, obserbazioan, ea gure espazioak diren atseginak, ez? Eta gero erabiltzen duena nola erabiltzen dituen. Ez dugu iturarik, egia da, batzutan susmagarritzat ere hartzen dela. Kalean besterik gabe begira dagoen pertsona. Ze galduta daukagun, eta gero esan duzuna terrazekin, zenolako debatea egon zen ere, pandemia garai hortan, ez? Espazio publiko hori okupatzen ari zirelako. Bai, arkitekturatik asko rebindikatzen daulako banku jarraiak eta piknikak, maiak. Bueno, piknika ematen du jateko, ez? Ezke mai batek ikarraizko aukerak ematen ditu, bilera bat. Edo zer gauza, ez? Baina dago horrelako, ez? Banaketa bat, gero itzen dugu, baina bai, zer gertatu behar den batean, ez? Espazio publikoan, eta agian fijatzen baldin bagara baita ere lurrean norrez eritzen den, nola zertzen den, ez? Gure gorputzek nola hartzen duten espazioa publikoa, horri ikasketa asko izango nuke nolakoak diren gure hiria jakiteko. Aipatu dugu pixkat pandemian, horregon zelako terrazen zera guztia, eta pandemia bete-betean ere, iratik bertso batzuk egin zituen berria egunkariarentzat, eta ekarri nahi nituen, pixkat, ibiltariari edo flaner honi beste buelta bat ematen diotelako nire ustez, egin zituen bertso batzuk leiho batetik ikusten den hiriaz. Pixka bat, ez? Leiho batetik plaza batean segertatzen den, eta zer ikusten zuen. Eta entzungo ditugu pare bat, behintzat. Zine areto izan nahi zuen, hormak bere irudian, baina ametsak zapuzten dira, maskarape urdurian. Mintza daitezken hormak ez dira, sartzen hiri araudian, argi urdinak baino ez ditu, islatu bere zurian. Kalea ez da poliziarena, pintada bat da agertu, atzpuntak zikin ditu gazteak, ta adrenalinan gertu. Plaza bat izan litekeena, ark duenean ulertu, intentsitate baxuko uda, eskuetan zaio lertu. Bueno, eta pandemia garaiak atzean utzita, ongi utzita ere. Ula, ipatu duzu pixka bat, espazio publikoa, espazio, zer egin daiteken non
eta pixkat horren arabera nola antolatzen ditugun tokiak eta espazioak. Eta pixkat hortaz galdetu nahi dizuet orain, espazio publikoa eta espazio pribatuaren dikotomia horretaz edo, hirigintza feminista liburuan kolektiu.6, bueno, katalaneraz da, kolektiu.6, esango dut. Hortik ateratako esaldi bat irakurriko dizuet, eta halaxe dio. Publiko-pribatu dikotomiaren eraikuntzak ondorio larriak ditu emakumeen bizitza eta askatasunarentzat. Patriarkatuaren tresna nagusietako bat da emakumeen presentzia botereguneetatik ezabatzeko, tartean espazio urbanotik, hiritarretik. Eta sentiarazteko ez gaudela dagokigun tokian. Hirigintza feministaren gure ikuspuntuaren helburu nagusia bi espazio kontrajarrien eraikuntza faltsuarekin haustea da. Hau da, guk, uste dut, espazio publiko eta espazio pribatua aipatuz gero, denok buruan dugu bat eta beste. Espazio pribatua egon gela, ez, gure etxea, eta espazio publikoa plaza. Eta pixkat hirigintza feministatik aipatzen dutena eta abertzuek zer deritzo zuen, iratizuk zure buruan ere pixkat meni jotzen duzu, aldarrikatzen da, banaketa hori ez dela, bueno, eraikia dela, ez? Eta lauso xamarra izan daitekela askotan. Nola nahasten dira egitan bi eremu hauek? Bai, ez dakit, niretzat beti da azaltzeko gauza nahiko komplexu bat, ze denok, esaten duzuna ez, denok ulertzen dugu zer den espazio publikoa, zer den espazio pribatua, baina berez ez dago inon zehaztuta, edo ez dakit nola esan. Ez dakit, teoria feministatik kritikatu izan dena da, hori, edo dokagun pentsamendu hori, oinarritzen dela azken finean ideologia batean, ez? Eta, bueno, dela, momentu konkretu batean, ez? Kapitalismoaren sorreran sortzen den banaketa bat, oso lotuta, ez? Inguru edo moral burgesari, ez? Ideologia hori, liberaletik sortzen den bereizketa bat da, ez? Eta egiten digu lertzea espazioa bitan, ez? Gaina oso modu dikotomiko eta kontrajarrian, ez? Bat da publikoa, bestea da pribatua, bat da gehiago, ez? Gizonena, bestea da emakumeena, bat da arrakastarako edo, ez? Zure burua pixka bat erakusteko lekua, bestea da intimitaterako eta, ez? Gauza arruntetarako leku hori. Eta naiz eta ulertu hori ideologia bat dela, ez, edo hortik datorren diskurso bat dela, eragiten digu erabat, ez, moldeatu du pixkat gure bizitza, gure hiria, gure eta hori izakite galdera zintzen, bai, osea, nietzat, bueno, ulakzuk jakingo duzu hobeto ez, baina urbanismo feministatik egiten den ekarpena eta aldarria oso aberasgarria da, eta esaten dutena da, fijatuko bagina gure eguneroko mugimenduetan, ez, eguneroko mugikortasun hortan, ez, hor ikusten dela bereizketa hori ez dela hain argia, ez, edo egon badagoela, baina gero gure mugimenduek hori gainditzen dutela, eta ikusten dugula erabat uztartuta daudela espazio publiko eta espazio pribatu hori. Bai, liburuan azaltzen duzu oso ongi, literaturako adibideekin, zu baldimaz zaude, bai, etxeko Andrea zara, ez? Baina baldimazoaz supermerkatura pentsatuz, 6 semaforo pasabar dituzula aurrak jasotzera joateko, eta horrek 10 minutuko tarte hauzen dizula, eta, bueno, hor pribatua eta publikoa etengabe nahasian daudela. Claro, hortatzen dena da, gure oso sisteman sartuta dagoela banaketa hau, ez? Legeetan. Esan nahi dut, nola pentsatzen diren arkitekto desberdinak daude, ez? Batak, esan dut, espazio pribatuan modu batean kontratatzen da, osea, arkitekturan dira bi mundu, ez? Bai, bezero pribatua, bezero publikoa, administralgoan lehiaketak daude, osea, esan nahi dut, ez dauka zerikusirik, ez? Eta funtzean atzean dagoena da jabegotza bat. Horrek egiten du, edo horrek eramaten du, barkatu, ez? Banaketa hau honek izatea benetako inpaktua, ez da? Guk desberdintzen dugu gauza bat pribatua dena, ez? Publikoa denona dena, ez? Eta bestea, ez? Arkitekturan gustatzen zaigu asko karaktere publikoa hitz egitea.
Vale. Eta hor baia, berdin zaigu norena den, berdin zaigu atzean jabegotza pribatua edo publikoa den, ez? Eta karaktere publikoa litzateke, hori, publikotasunaren esentzian, zeinetan espazio batean, berdin du, kanpoan edo barnean, inkluso, sentitzen garela gu parte izan gaitezkela, ez? Eta gure alde egiten duen, ez? Gu kontsideratzen gaituen espazio hori, ez? Eta zergatik ez, egongela batean bezala sentitu plaza batean. Gertatzen dena da, ez? Horrek horrelako iraulketa bat eskatzen du oso drastikoa esaten du izan bezala, ez? Dena dagolako araututa banaketa espazio publikoaren gain. Eta, bueno, hori ez, gainera hor askotan agerian jartzen da espazio publikoa deitzen dugun hori ez dela erabat publikoa, ez? Edo ez dagoela lehen esaten zenona, ez dagoela guztiontzat pentsatua, guztiok, ez, pertsona guztiak ez direla berdin hartzen, berdin begiratzen, berdin tratatzen, ez? Zagitirati zubiak oso ongi azaltzen du askotan berrian egiten dituen zutabe horietan, ez? Publiko izendapen horren trampa hori. Ze polita, bota duzuna ere, plaza beira egongela bat bezala sentiaraztea, eta zubietan aritzen zara, hiriak proiektatzen duzu, baina baita ere etxe barruak pentsatzen dituzu. Eta zuk nola baizik dituzu bat eta bestea? Zesan duzu, bi mundu ezberdin direla, baina bi horiek zugan daude ere bai, eta... Claro, baina interlokutorea oso desberdina da. Bateanago bertan biziko denarekin zuzena, eta bestean politikariekin. Orduan, horrelako, aurrekoan intimitateari buruzko lanketa batean berdina esaten zidaten ez, eta espazio publikoa lantzerakoan badaude horrelako intimitateko elkarrizketak lan esparruan, eta parte hartze publikoak horrelako ez, beste modu batean planteatzen dira eta ez dago intimitaterako lekurik. Eta beraz, ez baldin badira horrela pentsatzen, espazioek ez dute izaera hori jasoko. Ez dute erantzunen behar hori ez delako aintzat hartzen ere, ez dago espazio bat. Zinteresgarria hori. Entzunen dugu Ruper Ordorikaren Hiria kantua, pixka batez. Zeure gorputza da orain nire hiria, zeu zara orain nahi dudan aperria, bizitzeko etzai horren beste ardura, Paris, Tombuktu, New York, Bombay. Vale, hiri bizigarriak guzti horiek aipatu ditugu, baina guazen bizigarri hortan pixkat gehiago sartzera. Iratizuk liburuan aldarrikatzen dituzu zenbait esperientzia edo zenbait estrategia, hiriak, esan dezagun, hiriak bizigarriagoak izan daitezen, nola baitoiek ere literaturan islatu direlako. Halko zen egun pixka bat hitz egin, zer egin liteke hiria bizigarriagoa izateko? Bai, ezakit oso ongi zer egin daiteke. Baina, bai hitz egin nahi nuela pixka bat ez askotan hitz egiterakoan, hori, emakumeak eta espazio publikoa eta horrelako gaietaz asko zentratzen garelako, arazoetan, mugetan, gatazka hoietan, baina hiriak ere izan daitezke gure espazio, gure plazerrerako, gure ongi pasatzeko espazio bat, eta liburu askotan ere agertzen dira horrelako adibideak, ez. Nik bai lotuko nukela pixka bat, ezak ez dugu igual orain arte asko hitz egin, baina baita ere emozioekin ez, eta emozioek espazioan dituzten implikazioekin ere bai ez, edo eraginekin.
ez dakit, espazioaren inguruan hitz egiten dugunean nahi gabe ateratzen ditugu, eta askotan igual ez diegu ematen horlako garrantzirik, ez? Baina ez dakit, adibidez, beldurrari kriston espazio pila ematen diogu, ez? Espazio publikoaren inguruan hitz egiterakoan, ez dakit gaur egun, hain justo, ez? Ez dakit segurtasunari buruzko diskurtso hori guztia, eta ez, askotan ez dugu pentsatzen horren atzean zer dagoen, ez? Edo zer esan nahi dugun, edo zer esan nahi diguten, edo, bueno, pixka bat. Ezakit, honen inguruan pentsatuta edo bizigarritasunaren inguruan pentsatuta etorri zitzaidan aurrekoan adibide bat, izan zela ez, Iruñan, bueno, La Manadaren kasua eta egon zenean, erabat asaldatu zuen gure hiria eta hemendik kanpo ere eragina handia izan zuen, eta egon zen hurrengo urteko San Ferminak iritsi behar zirenean, egon zen horrelako gertaera bitxi bat, izan zen Espainiatik, Iruñetik kanpo, zabaldu zen deialdi bat, emakumeak San Ferminetara ez etortzeko, edo etorriz gero kamiseta beltzekin jantzita etortzeko. Ostras, ez nekien hori, no? Eta izan zen, ez dakit, ez? Beldurraren diskurtsoa erabat, ez, gorpuztua. Eta, eskerrak ez, Iruñan proposamen horrek harridura handia sortu zuen, zinegon handia sortu zuen, hemen ez, oso argi dugulako gure hiria eta gure festak ere, badirela emakumeontzako espazioa, plazerrerako espazioa, eta igual borroka egin behar dugula hori bizigarriagoa izateko, baina ez dugu dudarik ez, hori ez denik gure lekua ez. Baina, horrelako diskurtso asko egoten dira, ez? Eta uste dut pixka bat horien inguruan pentsatu beharko genukela, baituztelako bere ondorio materialak edo fisikoak. Eta besterik gaiola pixka bat, bukatzen dute, baina hola guzteko, bizigarriagoa lotuta niri zerbait harridura sortu zian zerbait izan zen, irakurtzen dituen liburu askotan agertzen zela laguntasuna, ez? Hiria bizigarria egiteko tresna bezala, eta uste dut ez dut hortan sakonduko, baina iruditzen zait oso interesgarria dela horrela pentsatzea, ez? Nola laguntasunak, ez? Edo bai bizitzan eta bai literaturan laguntzen digun espazio berriak irekitzen, hiria bizigarriago egiten, ez? Eta igual bakarrik egingo ez genituzken gauza batzuk edo espazio batzuk hartzen. Egia da kolektiboan dena dela bizigarriagoa, ez? Askotan esaten dugu. Eta gainera askotan hiriari ez leitzen dizkigun ezaugarri negatiboak, justu dira kolektiboaren kontrakoak, ez? Individualismora garamatzatenak. Eta zentzu hortan ekarren egut azkar, Oiana Aranak berrian argitaratutako zutabe baten zati bat, eta hala esaten zuen, hiriek nazkatu egiten haute. Azkarregi ohitu gara abiadura jasan ezinetara. Jendeari begietara begiratu gabe bizitzera. Berdin funtzionatzen du denak, Valentzian, Bordelen, Donostin edo Gasteizen. Txakurrak jendea paseatzen, umeak asfaltoaren gainean jolasten. Sekula ordaindu ezingo ditugun orubeak iragartzen dituzten etxe agentzietako eskaparateen bestaldean jendea bizi da, kalean. Eta hiri bizigarri ezari garen ez, imaginatzen dut arkitekturak dena duela ikusteko, hiri baten bizigarritasunarekin, dena, eta galdetu nahi nizun, pixkat azaltzeko, badakit oso zabala dela, baina arkitektura gure bizimoduan nola eragiten du, eta politikoa alda, hiri antolatzeko modua. Komentatzen ari garen guztia dauka gero erantzun fisiko bat, ezta? Nondikan nora mugitu gaitezken, edo ez? Aukera ematen du, edo mugatu egiten du. Horma bat jartzen du, edo zubi bat jartzen du, ez? Arkitektura, hiri mailan, hori izango daiteke. Edo gauza batzuk distantzira jarri, ezta? Urrutiago egoteko eta beste batzuk elkartu. Nun dagoen ospitale bat, nun dagoen unibertsitate bat, nun dagoen haurtzaindegi bat, horretarako gauza guztirik zuzenean eragiten dute gure egunerokoan, ez? Eta horretaz dihardu hiriaren antolakuntza. Ja arkitekturan, ez? Ja barne espazioetan sartzen baldin gara, gero ja, ez? Gainera gure intimitateari ematen dio forma. Beraz, bai, zuzenean dauka bizi rautearekin
harremana. Arkitekturan badago arautegi bat horrela diona, ez? Arau batean jasota dago nolakoa izan behar duen etxe bizitza bat, bizigarritasun minimoa izan nahi baldin badu, ez? Beraz, horrelako gogoeta bat dago, eta inkluso gero, ez? Bueno, legez, bete behar da. Espazio publikoetan ez dago bizigarritasun araurik. Baina badaude horrelako arautzea asko, zer egin daitekeen espazio publikoan eta zer, ez? Eta hor berriz ere, ez, politikagintza dago eta zuzenean gure egunerokoan badu emaitza zuzena. Baina bizigarritasun basikoa ura dan. Ja, bai. Txixagin. Gauzoiek, espazio publiko askotan ez daude. Oraindik ere, 21. mendean, ez daude, osea, plazer hitz egiten zenuen, oraingoz, hori baino atzera, osea, ez txisalarria daukazu, eta batzutan txampona nun dago, ai, sartuko naiz tabernan, eta eskatuko, osea, nola da posible, ez, horrelako egoerak, oraindik, ebatzit gabe egotea, ez, edo nik horrekin ez dut esan nahi komun publikoak eraiki behar direnik, baizik eta, bueno, hor dauden tabernetan oso argi izatea, zerbitzu hori eman behar zuten. Bueno, ez dakit ez, baina horretaz gogoeta egin, eta desde luego ez diruz soluzionatu, eta gauza bera, ura. Edan nahi du, edo garbitu eskuak, esan nahi dut, ez? Direla horlako gauza oinarrizkoak, ez da? Komuna soilik bezeroentzat kartel hori, ez taberna askotan dagoena, eta kolektiboa, atzuk epatu duzun kolektiboaren zera horrekin lotuta, galdera hau ez dakit, baina askotan entzun dut, kaleen zabalerak ere asko eragiten duela auzo bizitzan. Ea herri bizitza sortu daiteken ez, kalestuak direnean, gehiago gurutzatzen zara jendearekin, baina gaur egungo auzo berriak dira oso zabalak, ez gehienetan kotxez, kotxek edo errepidek markatzen dituzte kaleak, eta horrelako kontuak ere, ez? Eski oso interesgarri iruditzen zait. Bai, argia nola sartzen den, eguzke sartzen ote den, zuaitza ote dagoen, autoa geldirik edo pasatzen ote den, en fin, denak dauka eragin zuzen bat. Bai. Eta gaur egungo eraikinak eta aipatu ditugunez, nahi nizun galdetu bai ala bai. Argitaratu zenuen testu bat, zebra eraikinez. Nola, pixu bat beltza beste bat txuria, beltza txuria, hola gituratzen dauden eraikinak, nire lagun batek, Ainai Eregi bertsolariak, kontesa eraikinak deitzen die. Supolita. Kontesa tarteen antzekoa direlako. Txokolate eta nata. Bai. Eta, egia da, toki guztietan agertzen ari direla. Ez dakizu ja ze auzo edo ze toki den argazki batean ikusten baduzu, luze eta zabal guztian zabaltzen ari dira. Eta zer dago horien atzean? Piskat, zergatik bihurtu dira hain modazko edo? Bueno, arkitektura produktu biak. Etxe bizitza eraikinak produktu biakatu direlako, ez? Hiri globaletan ere bai asko hitz egiten da, ez? Hiri nagusietako kale nagusian frankiziaz beteta dago, eta denda berdina daude, berdin behazain, ez? Edo Lizarra berdin du, non egon, ez? Edo urrutirago joan da ere, ez? Ja ez dago, ez? Hiriaren globaltasunak, komertzioan eragin zuzena du, eta hori, ez? Evidentea da, baina orain arkitekturara pasa da, eta etxe bizitzaren arkitekturara, ez? Orduan, hori, arkitekturari gabeko etxe bizitzak daude, eta frankiziaren logika berdina, ez? Salmenta azkarra eta prezio alik eta bajuenean. Beraz, niretzat horren irudia da. Ez? Arkitekturan merketu egiten da, zeia berdin dio fatxada, eta fatxada ez da bakarrik irudik kontu bat, barneko espazioaren eta kanpoko espazioaren estonografia bat osatzen du, eta lekutu egin beharko luke, ez? Bueno, eta material batetaz egiten dago, eta material horrek ere bai lekuaz hitz egin beharko luke, ez? Eta orduan gauza guzti horik, zaplasteko batekin, ez? Dena homogeneizatu egiten da. Eta bai, horren adibide da. Hasieran aipatu duzunarekin ere, galdetu izudanean euskal arkitektura dagoen, pues ez zebra arkitektura dago toki guztietan, ez? Eta ze pena. Bueno,
Bale, gaur egungo hiriez asko hitz egin dugu, baina azken galdera bat egin nahi dizuet, hola badakit ontaz ere beste podcast bat egin litekela, baina nolako litzateke zuen hiri ideala? Badago horren zantzurik, hola badago zeo zerbait alabai eduki barko lukena, edo zaila da, badakit. Oso zaila. Ezakit, nik jo dut igual pixka eta abstraktura, eta noski, ulak esaten zuen biziraupen nerako espazio hori bermatuta izango genukela kontuan hartuta. Niretzat, hiri ideal bat ustut litzatekela, hiri bat aukera ematen duena anonimotasunerako, baina era berean hiri bat aukera ematen dizuna komunitatean bizitzeko, edo komunitate baten parte zarela sentitzeko nolabait. Eta beste alde batetik hiri bat aukera ematen duena jakin minerako, jakin mina pizten dizun espazio bat izan dadia, eta hiri bat ere arriskatzeko aukera ematen dizuna. Bai. Vale. Ze guai. Eta horren gauza espazialez. Bueno, lehenengo idealarena, bai, utopiaz agian, edo norabide bat markatzea, baina, lehenengo hiri utopia edo ideala berdin zait, ez genukela, individualki erantzun behar. Hau da, egon behar baldin badu, edo baldin badago, hauts ezberdinek osatu beharko luketela, hori fundamentala irutuko litzaidake. Hau da, ez gaitezen gelditu ez norbaitek esan duela, hiriak izan behar du, edo ez. Ikuso gure kontrako lehen esan dugu imperfektua, bai, niretzat hiriak jarraitu beharko luke idealean imperfektua izaten, jarraitu beharko luke gatazkatzua izaten, ez baldin bada, zer gaizki egiten ari gare, edo segurazki zer zapaltzen. Hortaz, segurazki kontrol gutxiagoko espazio gehiago izan beharko lituzke. Bai, gure espazio publikoa dena dago oso araututa, eta esan da hemen hau egin daiteke hemenez, eta honetarako da, eta gehiago gustatzen zait hondartzaren irudi bat, edo basoaren irudi bat, zeinetan gauza oso konplexuak dira, eta organismo asko daude hor bizitzen, eta aldiz, iratik esan dituen gauza guzti horietarako kabida eman dezakete, ez? Orden badago, implizitua, baina bestalde, ez? Desordenerako ere bai leku, orduan. Holaxe ere bai, oso estraptuan ere bai. Kaosari neurri txiki bat bintzat. Irakurri nuen zure testu bat, ez dut ona ekarri, ez genulako denborarik, baina deskanpatuaren inguruan, liburu kolektibo batean, eta ze interesgarria ere bai, nola, guk normalean ze irudi dugun deskanpatuaz, baina ere ze zaukera zabaldu zen aldituen, eta bale, hiriaren guztia hementxe utziko dugu, azken galdera bat eginen dizuet, gomiatu guztiei egiten diedana, eta da kultur gomendio bana egiteko. Izan daiteke nahi duzuena, nahi duzuen bezala azaldu edo ez, nahi duzuena, baina gure entzulek apuntatzeko papertxo batean eta etxera eramateko. Nik pixka bat gaiarekin lotuta eta aipatu dituzun liburuekin lotuta ere, niri, asko gustatu zitzean eta asko lagundu nauen bidontan, asko lagundu nauen liburu bat izan da Feminist City, gazteleraz badago, Ciudad Feminista, Leslie Kern kanadiarrarena, bera geografoa da, eta hitz egiten du hiriaren inguruan, eta aipatu ditugun gauza guzti hauen inguruan, baina liburu oso interesgarria da, sartzen ditulako ez, bere esperientzia propioak, txikitan ze hiri motatan bizi zen, gero ama izan zenean, horrek, sartzen ditu ez, bere bizitzako pasarte ugari, aipatzen ditu, pelikulak, serieak, pixka bat, bada horlako saiakera bat, topatu ezaguna bere jakintza ez, geografo bezala edo urbanista bezala izan dezaken jakintza hori, baina baita, bere bizitzako beste hainbat kontu eta oso interesgarria dela bai. Nik gonbidatu nahi zaituztet feministaldira etortzeko. Ze Donostian da oso gauza garrantzitsua urtero gertatzen dena justo urrengo ez, azaroaren azkenengo egun hauetan, eta beti
esperintzi bada. Horra etortzen diren, gaina oso disiplina ezberdinetakoak, urtero dauzka gai desberdinak, eta gerturapen artistikoak bestelako ahotsak agertzen dira, eta normalean entzuten ez digutuguna ahotsak ekartzen dituzte holtzara, eta bai, beti zirrarak sortzen ditu feministaldiak, bai. Zeona. Eta Donostian gertatzen den gauza oso garrantzitsuenetako bat iruditzen zait, bai. Zederrako lako espazioak ere. Bai. Mila esker, Rula, mila esker Irati, ze interesgarria zuek entzutea, eta espero dut Irian elkartzen segitzea, ditu espazioetan, eta elkarrekin pentsatzen segitzea. Nahi duzu Bai, esker. bai, zari.